Laugune Euskadiko Ingeniaritza, Zientzia eta Teknologia klasterra da. Klasterra gidatu eta bultzatzen du Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saileko Unibertsitate eta Ikerketa Sailburu Ordetzako Unibertsitate Politika eta Koordinazioko Zuzendaritzak. Eta barne hartzen ditu Euskal Unibertsitate Sistemako 11 ikastegi, Basque Industry 4.0, Gidaritza Taldea, Innobasque Berrikuntzaren Euskal Agentzia, Confebasque, Euskal Enpresarien Konfederazioa, ADEGI, CEBEC eta SEA Bazkideak, SPRI, Enpresa Garapenerako Euskal Agentzia eta Automotive Intelligence Center AIC. Klaster gisa eratuta, helburu nagusia du Euskal Autonomia Erkidegoko Unibertsitate Enpresa Lankidetza indartzen laguntzea, lankidetza ereduak indartuz eta implementatuz. Laugune klasterrak, 2017-az geroztik ezarri dituen mugarri garrantzitsuenen artean nabarmentzekoa da industria adimendunarekin lotutako goi mailako prestakuntza eta ikerketa zientifikoko 256 gaitasunen identifikazioa. Gaitasunen mapa hori abia puntua izan da pixkanaka sartzeko unibertsitate gaitasunak hainbat unibertsitateko ikastegien arteko lankidetza programetan. Bai eta ikastegi horien eta industria dimendunarekin lotutako klaster sektorialen arteko lankidetzan ere. Programa horien artean, aipatzekoa da Laugune Enpresa Gehi Unibertsitatea. Bertan, enpresek planteatutako erronken bidez, 500 ikaslek baino gehiagok parte hartu dute. Irakaslekin eta enpresako arduradunekin batera lanean. Nazioartean gero eta dimentsio handiagoa duen proiektu bat da, Laugunek enpresa traktoreekin duen lankidetzaren emaitza. Oso denbora gutxian Laugune klasterrak agerian utzi du zer garrantzitsua den bere lana unibertsitatearen eta lurraldearen arteko lotura sendotzeko. Fabrikazio aurreratuaren testu inguruan. Lan hori ez da garrantzitsua soilik inpaktuari dagokionez, baizik eta lan kolektibo eta komun batean oinarritzen delako. Eta horrek sortu duelako ekosistema finkatu bat unibertsitatearen, enpresaren eta lurraldearen artean. Horregatik, ikuspegi hori, gure herrialde txikiko beste arlo estrategiko batzuetara zabaltzen jarraitu behar da. Euskadi, auzolana.